Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bidesarei dagokionez, B-59 errepidean, Eibar eta Etxebarri artean, errei mozketak egingo dira, gaurtik urriaren 16 arte, goizeko 7:00 arratsaldeko 8:00. Eta B-653 errepidean, Durango eta Ondarroa artean, errei mozketak egingo dira, Trabakua inguruan, bihartik urriaren 16 arte, goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00 arte. Horrez gain, A8an, Bilbon Malmasineko tuneletan, binoranzkoetan, errepide mozketek datorren larun batera arte iraungo dute gaueko 10:00 goizeko 6:00. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. EHUko 100 ikasle zuzenbideko fakultatean elkartu dira gaur goizean Leioan, bertako irakasle baten adierazpen homofobo, faxista eta matxistak gaitzesteko asmoz. Hainbat egunetan aritu izan dira aurretik egoera salatzen eta dagoeneko EHUk eskolak ematea debekatu dio behin-behinean irakasleari. Guk argi daukagu, faxismoaren aurrean tolerantzia zero. Horregatik irakaslea berehalakoan kanporatzea exigitzen diogu EHUri. Diskurtso arrazista, matxista eta faxistak eratzen ari diren testuinguru honetan ezinbestekoa da klase bezala antolatu eta aurre egitea. Horregatik, unibertsitateko langile, garbitzaile, ikerlari, irakasle edota ikasleok antolatu eta ideia hauek unibertsitatetik kanporatzeko borrokan jarraitu beharra daukagu. Nazioa gara lelopean, ekitaldi politikoa egingo du EH Bilduk azaroaren 23an Bilbon. Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiaren arabera, demokratizazioan sakontzeko edo ezkerreko politikak aktibatzeko ezinbestekoa da nazioaren aitortza. Adierazi duenez, eredu territoriala da eta politikoa aldatzen du horrek, baita estatuarekin dagoen harremana ere. Bide bat hasten ari direla ere esan du, baina agerian dagoela, mahai gainean haien eskubide nazionalen eztabaida dagoela, gure eskubide nazionalen eztabaida dagoela barkatu. Aprobetxatu egin behar dela ere esan du. Azaroaren 23an berriz ere aldarrikatzeko Bilboko kaleetan Euskal Herria nazio badela eta Euskal Herriak errespetua merezi duela. Eta horretarako gonbidapen zabal bat egiten diogu, konbentzituta gaude berriz ere dozenaka milaka pertsonek baietz esango diotela mobilizazioa eta parte hartuko dutela, soilik gauza simple bat esateko eta ibilbide luze honetan, herri proiektu luze honetan, egon behar den akordio zabal honetan abiapuntu bat jartzeko. Eta abiapuntua errespetozko abiapuntua da. Euskal Herria nazio bada eta eskubide nazionalak ditu. EAJak atzo ospatu zuen Forondako kanpan Gasteizen 2024ko alderdi eguna. Jeltzaleentzat alderdi gisa esanguratsuena den eguna izanik, aurtengoa izan da Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari denetik gauzatzen duten lehenengo edizioa. Bere agerraldian Pradalesek eraldaketa garaia dela azpimarratu zuen eta bertan EAJak aitzindari izan beharko lukeela. Eraldaketa garaiak bizi ditugu, baina argi eta garbi esan nahi dizuet, eraldaketa garai honek aukerak erkartzen dituela eta aukera badela guretzako. Gizartean gure presentzia areagotzen badugu. Dugun ilusioa indartzen eta datzen baldin badugu. Eraldaketa garaia bizi dugu, eraldaketa honetan aintzindariak izan behar gara. Aintzindariak Euskadiren alde, aintzindariak gure gizartearen, gure nazioaren, gure aberriaren alde, buru jabetzaren alde, etorkizun politiko berrirantz aurrera egiteko garaia delako, bide berriak urratu behar ditugu gure herria garatzeko, estatuetatik mugak gainditzeko, esparruen gainetik bide berriak bilatzeko. Euskaldunon borondatea erabakigarria da, Euskaldunon borondatea geldiezina da, gure eskubidea da, eskubide historikoa, Euskotarren aberria, Euskadi da. Gora Eusko Alderdi Jeltzalea! Gora Euskadi eskatuta!
Pasaden larun batean amaitu da Donostian aurtengo zinemaldia. Aurtengoan Tardes de Soledad filmak irabazi du Urrezko Maskorra eta Chaplin Espiritu Gitanok berriz Zirizar saria. 2024ko edizioak glamurrez beteta egon bada ere, euskararen aldeko aldarrikapena plazaratzeko eta Palestinaren aldeko babesa adierazteko tokia ere izan da. Gabon deizuela guztioi, Euskal Herriko Unibertsitateak eskolak ematea debekatu dio behin-behinean ostiralean ikasle talde batek jazarritako irakasleari. Sare sozialetan iruzki matxista eta homofoboak egitea agozten diote ikasleek irakasleari eta mezu horiek unibertsitatearen balorekin bat ote datozen ikertuko dute orain. Gaur faxistak kanpora oihu artean 300 ikaslek baino gehiagok elkarretaratzea egin dute eta asanbladan komunikatu bateratua egin dute. Kontratua etetea eskatu diote EHUri. Bertan izan da Xabi Alo. EHUko Bizkaiko kampuseko zuzenbide fakultatean elkarretaratzea egin dute ikasleek gaur goizean, bertako irakasle baten mezuak salatu eta bere kaleratzea eskatzeko helburuarekin izan ere, sare sozialetan aipu matxistak eta homofoboak jarri izan ditu, baita falangearen aldeko mezuak zabaldu ere. EHUk bere aldetik adierazi duenez, irakasleak sare sozialetan jarritakoa bateraezina da unibertsitatearen kode etikoarekin eta gaurko eta ostiralerako aurre ikusita egon diren klaseak bertan bera utzi ditu. Azken egunotan bolo-bolo egon diren irudiak dira hauek. Pasaden ostiralean Leioako zuzenbide fakultateko irakasle bat segurtasun langileek lagunduta atera zen gelatik. Izan ere irakasle horrek sare sozialetan mezu matxistak, homofoboak eta falangearen aldekoak idatzi ditu eta horren aurrean ikasleek protesta egin zuten haren aurka. Ikusi genuen aurreko astean nola irakasle batek hainbat adierazpen faxista egin zituen, hainbat kolektiboren aurkakoak sare sozialetan. Egin zituen, baina gehiago eginak zituen aurretik eta horren berri izan genuen, eta nola irakasle hau hemen zuzenbide fakultatean irakasle zen, eta honen aurrean ikasleen preokupazio batetik antolatzen hasi ginen honi aurre egiteko. Gaur ere protesta egin dute fakultatearen sarreran ikasleek, irakaslearen kaleratzea eskatzeko. Guk argi daukagu, faxismoaren aurrean tolerantzia zero. Horregatik irakaslea berehala kanporatzea exijitzen diogu EHUri. Diskurtso arrazista, matxista eta faxistak edatzen ari diren testuinguru honetan ezinbestekoa da klase bezala antolatu eta aurre egitea. Horregatik, unibertsitateko langile, garbitzaile, ikerlari, irakasle edota ikasleok antolatu eta ideia hauek unibertsitatetik kanporatzeko borrokan jarraitu beharra daukagu. EHUk lan poltsen bidez kontratatu zuen irakaslea lan zuzenbidea irakasteko eta sare sozialetako mezu ez jakitun, Ernaiko kide batzuek irakaslearen bulegoko atea margotu zuten eta ez dutela horrelako jarrera erreakzionariorik onartuko esan dute. EHUk behin betiko kaleratzeko eskatu dute eta ordura arte protestekin jarraituko dutela iragarri dute. Gu jarraituko dugu, ikusi da ikasleen haserrea nabarmena dela, apur bat baitaren ikuste dut preokupaziotik datorrela, gizartean orokorrean joera erreakzionario eta faxista hauen gorakada bat ematen ari delako, eta horren aurrean erantzuteko borondate horretatik, beraz ez dugu utziko irakasle honek gehiago klaserik ematen. Euskal Herriko Unibertsitateak bere aldetik esan du, irakaslearen mezuak ez datoztela bat unibertsitateko kode etikoarekin, eta bitartean bertan bera utzi ditu bere klaseak gaur eta ostiralean. Naziogintzari dagokionez, azaroaren 23an Bilbon egingo duen mobilizazio nazionalean parte hartzeko deia egin du EH Bilduk astelehen honetan. Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak nabarmendu duenez, Estatu espainol eta frantsesean arazo nazionalen eta eredu territorialen inguruko eztabaida dago mahai gainean eta Euskal Herrian bertan aldiz estatusari buruzkoa. Ildo horretan aukera aprobetxatzeko unea dela adierazi du eta Euskal Herria nazio bat dela eta errespetua merezi duela aldarrikatuko dute Bilbon.
azaroaren 23an berriz ere aldarrikatzeko Bilboko kaleetan Euskal Herria nazioa dela eta Euskal Herriak errespetua merezi duela. Eta horretarako gonbidapen zabal bat egiten diogu, konbentzituta gaude berriz ere dozenaka milaka pertsonek baietz esango diotela mobilizazio honi eta parte hartuko dutela, soilik gauza simple bat esateko eta ibilbide luze honetan, herri proiektu luze honetan, egon behar den akordio zabal honetan abiapuntu bat jartzeko. Eta abiapuntua errespetozko abiapuntua da. Euskal Herria nazio bada eta eskubide nazionalak ditu. Atzo ospatu zuen EAJak aurtengo alderdi eguna. 2024ko edizioa izan da Imanol Pradales lehendakari izendatu zutenetik jaso den lehena. Pradalesek Euskal gizartea eraldaketa garai eta murgilduta zegoela adierazi zuen. Bada, jeltzaleen kasua ere EAJaren zuzendaritza aldatzeko prozesua martxan baita, ahalik eta 2025ko martxoaren 29 eta 30ko asteburuan Donostian egingo duten 9. batzar nagusian barne organu berria beresten duten arte. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakari denetik lehenengo alderdi eguna ospatu dute Forondan. Aurtengoa berezia izan da jeltzaleentzako barne prozesuaren hasiera izan delako. Izan ere hurrengo martxoaren 29 eta 30ean erabakiko dute alderdiaren zuzendaritza berria. Ikusten duzuenez, batzokiekin topera ibiliko gara datozen 6 hilabeteotan. Erronka handia daukagu. Erronka handia eta aukera handia guretzat. Parte hartu dezagun denok prozesuan, animatu, mesedez animatu, gogotsu etor zaitezte prozesu honetara, ilusioarekin eta zure ideiekin, zuen ideiekin. Alderdia zer izango den eta nork zuzenduko duen, hori eta oso garrantzitsua da, hori zuek erabakiko duzue. Autogobernu berria izan du hizpide Andoni Ortuzar Euskadi Buru Batzarreko presidenteak ekitaldi politikoan eta nabarmendu du urte askoan lehen aldiz benetako aukera dagoela horretarako. Aukera bat dago, urte askotan lehen aldiz Euskadiko gehiengo politikoa bat dator Madrilgo eragile politiko nagusiekin. Hoize da aukera, eta aprobetxatu behar dugu. Ekar dezagun Euskadira autogobernu berri bat, estatus berri bat. Eusko Alderdi Jeltzaleak dena emango du prozesu horretan. Ildo beretik azaldu da Imanol Pradales lehendakaria ere. Eraldaketa honetan, aintzindariak izan behar gara. Aintzindariak Euskadiren alde. Aintzindariak gure gizartearen, gure nazioaren, gure aberriarenen alde. Buru jabetzaren alde. Etorkizun politiko berrirantz aurrera egiteko garaia delako. Bide berriak urratu behar ditugu gure herria garatzeko. Eusko Gazteriko kidek ere hartu zuten hitza alderdi eguneko ekitaldian, egiren erreferentzialtasunari gorazarre eginda. Historian zehar, abertzaletasunak bere barnean gazte erakunde ugari izan ditu. Eusko Gaztedi sortu zenetik orain arte erreferente izan da. Egi suntsitu eta ordezkatu nahi izan zuenetak. 120 urte beranduago ordea, indarrean eta zutik dagoen gazte erakunde abertzale bakarra egi da, besteak hor dabiltza. Komunismo eta iraultza artean, erabaki nahian. Bidean galduta eta haien artean mokoka. Eusko Alderdi Jeltzaleko militanterik gazteena eta zaharrena holtza gainean zirela bukatu zen ekitaldi politikoa. Sortuk ere asteburu honetan ospatu berri du bere ekitaldi nazionala. Azpeitian gauzatu zuten Txiki eta Otagi fusilatu zituztenaren 59. urteurrenean. Bertan, independentziarako deia egin ez ezik, herri aktibatu eta indarrak batzearen garrantzia azpimarratu nahi izan zuen alderdi sobiranistak. Noiz entzun zenuen lehen aldiz borrokari, luzazaidan eskua, ona hemen nirea zabalik, eta pentsatu zenuen hor da, gelditu hor. Noiz zabaldu zizuten eskua, noiz eskatu zizuten lehen kafea, noiz erabaki zenuen borrokarako dei horretara batuko zinela, zuk ere kafeak eskatuko zenituela, antolatuko zinela eta antolatuko zenituela beste batzuk. Fasismoak etzai bihurtu ditu,
pertsona razializatuak, emakumeak, gorputz disidenteak, pobreak eta euskaldunak, besteak beste. Txiki eta otaegi bezala, abertzalea gara antifasistak garelako, eta antifasista gara abertzaleak garelako. Txiki eta otaegi Euskal Herriaren askatasunaren aldeko borrokara batu ziren, zapalkuntza eta injustizia ororekin amaitzeko, eta hala egiten dugu guk ere. Berriz, esango dut. Euskal Herritarra da, Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen oro. Eta guk guztiekin egin nahi dugu bidea, guztiekin borroka, guztiekin erabaki eta aske izan. Noiz hasi zinen pluralean pentsatzen, herri honetan, mugimendu honetan, amets honetan, amets kolektibo eta eskuzabal honetan. Noiz entzun zenuen irrintzi hura, askatasunaren aldeko garrasi hori, irrintzi hori, mendetan zehar dabilen oihu hori, gaurdaino iritsi dena, dabilen irrintzia, dabilen harria, dabilen ukabila, dabilen doinua. Gaur, atzo bezala, bihar gaur bezala, borrokarako dei eginaz, irrintzi bat dabil. Eta gora gu, eta gutarrak, eta gora herria, eta bizitza, eta Euskal Herria askatuta. Polemika berri bat sortu da Euskal Autonomia Erkidegoan Guardia Zibilaren inguruan oraingo honetan Gasteizen. Izan ere, EH Bilduk salatu duenaren arabera, Arabako hiriburuko plaza berrian ospatu nahi du gorputz polizia honek hispanitatearen eguna datorren urriaren 12an. EH Bilduren ustetan tortura zuritzea eta Guardia Zibila goraipatzea suposatuko luke ekitaldi hau gauzatzeak. Espetxialdi luzenetarikoa jasan duen Joseba Arregi Erostarbe kalean da etxeratek baieztatu duenez. 1982 urtean atxilotu zuten bidarten eta orain arte iraundu zigorrak. Iaz, jada 77 urte zituela espetxera itzularazi zuten 3. gradua onartu ostean, Martutenen agortu du kondena. Etorkinekin Diakite Federazioak mugarik gabe migrazioak eta elkartasuna jaialdiaren lehen edizioa ospatzen duela, Hendaiako migratzaileen legez kanpoko trafikoaren kontrako bulegora deitu dituzte erakunde sozial, politiko eta sindikatuetako 7 kide. Urriaren 2an, goizeko 9etan, talde antolatuan migratzaileak Frantziar estatuan sartzen laguntzea gotzirik, Hendaiako komisaldegian agertu beharko dira. 7 kide horiek pairatzen duten eta etorkizunean edozeinek pairatu dezakeen errepresioa salatzeko mobilizazioa ditu duten. Lab sindikatuak igorritako prentsaoharrean deialdi hori babesten duten 80 bat izenpetzaile agertzen dira dagoeneko. Elkarteak, sindikatuak edota alderdi politikoak batu dira polizia etxera deitu dituzten herritarrei sustengua adierazteko deialdi horretara. 9 laurden gutxietan Hendaiako komisaldegiaren aitzinean elkartzeko gonbidapena luzatu dute. Aintzane Pujana Donostiarraren hilketaren epaiketako 3. saioa da gaurkoa. Hainbat lagunek deklaratu dute. Hilketa izan zeneko gau hartan bi akusatuak ikusi zituzten taxi gidariak eta garabi langileak, biktimaren gorpua aurkitu zuen emakumeak, hau da Aizarna Zabalgo alkatea bera, kutxako langile batek, 2 psikiatrak eta 3 ertzainek. Lekukoek azaldu dute ez zutela jarrera susmagarririk ikusi akusatuengan. Ertzainek informazio
berria eman dute. Akusatua dagoeneko gizonari salaketa jarri zion beste emakume batek indarkeria matxistagatik. Bi akusatuak saiatu ziren beste emakume bat sexualki esplotatzen eta akusatuta dagoen emakumeak beldurtuta zegoela esan zion poliziari deklaratu zuenean. Manifestazio jendetsua jaso zen atzo Elizondon osasun zerbitzu duin baten alde. 1500 pertsona elkartu ziren Baztango herri honetan, azken garaietan duten lehen arreta mediku faltagatik. Antolatzaileek azpimarratu zutenez, egoera zaurgarri hau beste eskualde batzuetan ere errealitate omen da. 1500 pertsona inguru bildu dira Elizondon Baztango osasunaren aldeko plataformak deitutako manifestazio historiko batean parte hartzeko. Martxa Elizondoko plazatik abiatu zen eta bizilagunen ezin egon eta haserrearen erakusgarri izan zen. Baztan, Urdaztubi eta Zugarramurdin kalitatezko osasun sistema publiko euskaldun eta duina eskatzeko. Plataformako kideek adierazi dutenez, azken urteotan ikusi dute haien familia medikua behin baino gehiagotan aldatzen ari zela, egoeraren ezegonkortasuna agerian utziz. Argi utzi nahi izan dute haien egoera ez dela kasu isolatu bat, beste eskualde batzuk ere egoera berdinean daudelako. Hizkuntzaren inguruan mintzatu dira ere, euskara bigarren mailan usten dutela seinalatuz. Honen harira, euskaraz hartatuak izateko eskubidea azpimarratu dute. Azaldu dutenez, egoera benetan larria da Elizondoko osasun arloan, hilabeteak baita aramatza medikuen falta pairatzen. Urdazubin udan zehar hainbat egun egon dira larrielditako medikurik gabe. Elizondon mediku bakarrarekin egon dira udasoan eta orain mediku titularrik gabe daude, zioten bildutako jendetzaren aurrean. Izan ere, joan den irailaren 13tik Elizondo mediku titularrik gabe geratu da, eta osasun arduradunek konponbideak eskaini dituzten arren, uste dute konponbideek ez dituzela herritarren beharrak betetzen. Azkenik protesta dituzutenek sistema egonkor bat aldarrikatu zuten, ezagutzen dituen mediku bat eskatuz. Azkenik eskerrak eman dizkiete osasun etxeko langilei, beren egun libretan lan egiten ibili direlako, eta argi utzi dute mobilizazioekin segituko dutela denendako izanen den kalitatezko osasun sistema publiko duin bat lortu arte. Espainiako Osasun Ministeritzak asteburu honetan argitaratu ditu 2023an estatu mailan gauzaturiko borondatezko haurdunaldi etenduren datuak. Hego Euskal Herriari dagokionez, pasaden urtean borondatezko 5.279 abortu egin ziren. Azpimarratzekoa da, prozesu hauen 84% sare pribatuaren barne jaso zirela, legeak sistema publikoaren barne egitea bermatzen badu ere. 2023an borondatezko 5.279 abortu erregistratu ziren Hego Euskal Herrian, Espainiako Osasun Ministerioak larunbat honetan argitaratutako haurdunaldiaren borondatezko etenduren estatuko erregistroan jasotzen denez. Abortu gehien Bizkaian egin ziren, 2.282 guztira, eta ondoren Gipuzkoan, 1.198 erregistratu baitziren. Nafarroan aldiz 2023ko datuen arabera 1.054 egin ziren, eta Araba izan zen abortu gutxin kontatutako lurraldea 745ekin. Adintarteari dagokionez gehienek 20 eta 34 urte bitartean zituzten. Kopuru txikiena 15 urtetik beherakoen artean dago, 6 aborturekin, eta 44 urtetik gorakoen artean 32 abortu kontatu dira. Bestalde azpimarragarria da abortu gehienak ospitaletik kanpo egin zirela kanpoko zentroetan, 184,3, 10etik 9 dira horiek. Hori ala abortuen 5,6 bakarrik egin ziren ospitaleetan. Abortatzeko ospitale hautatu zuten gutxi horien artean gehienak ospitale publikora joan ziren, eta gutxi batzuk 15,4 pribatura. Ostera haurdunaldi denborari dagokionez emakume gehienek 3.300 haurdunaldiko 8 aste edo gutxiagorekin abortatu zuten, eta zer dela eta? Bada 3.998 emakumek beren borondatez abortatu zuten. 158 fetuaren anomalia larriengatik, 51 haurdunaren bizitza edo osasuna arrisku larrian egotegatik, eta 28 bizitzarekin batera ezinek diren fetuaren anomaliengatik edo gaixotasun oso larri eta senda ezinegatik.
Lorea Argarate bilbotarrak irabazi du Gladys sarien 4. edizioa. Punteus eta EHUko informatika fakultateak banatutako aipamena da hau, emakumeak inguru digitalean goraipatzea helburu duena. Lorea Argarate zubia bilbotarrari eman diote 4. Gladys saria. Hoi bezala Punteus eta EHUko informatika fakultatearen eskuti jaso du garaikurra. Epaimaiak aho batez hartu du erabakia eta haren ibilbideko hainbat alor azpimarratu ditu. Batez ere ekintzailetasuna. Telekomunikazio ingeniari ikasketak ditu eta Tazebaez kooperatibako ekintzailea da. Gaur egun hezkuntza arloko berrikuntza eta digitalizazio prozesuetan dihardu. Egia da, niretzat oso garrantzitsua dela hezkuntzan ere inpaktua sortzea, eragitea, teknologia fin on baterako erabili behar dugula, teknologia ez dela neutroa, eta orduan horrek batzutan txapa horiek sartzea asko gustatzen zait, eta niretzat hor dago benetako inpaktua, eta gustatuko litzateke hemen Euskal Herrian guk ere bai horrelako ezagutza ukitzea, eta gazteek ere bai erabakitzeko jakintza hori izatea, orduan niretzat hori ahalbidetzea, niretzat ametsetako lana. Lorea Argarateren komunikazio eta divulgazio lanak ere nabarmendu ditu epaimaiak. Zientzia eta teknologiaren inguruko elkarrizketa eta solasaldietan parte hartu du zenbait hedabideetan. Bloke kateak, pentsamendu konputazionala, hezkuntza eta ingurune digitala eta estime eta emakumen inguruan hitz egin izan du besteak beste. Epaimaiak Lorearen komunikazio gaitasuna goraipatu du. Era berean askotariko proiektutan hartu du parte Loreak, emakumen bokazioa sustatzeko inspira estimen eta Kaixo Mundua hezkuntza proiektuan kasurako. Baina musikaria ere bada eta saria jasotzerakoan azaldu duenez musikatik iritsi zen teknologiara. Kuriosidadeak beti eraman nau teknologia munduan murgiltzera. Argaratek ilusioz jaso du saria eta emakumeak teknologian egoteko beharra aldarrikatu du. Horra hor Gladys sariaren garrantzia, lehiaketak euskal ingurune digitaleko edozein arlotan lan egiten duten emakume gazte berritzai eta euskaldunak bilatzen ditu. Mundu teknologikoan erreferente berriak sortzeko eta gazteenen artean estin bokazioak sustatzeko asmoz. Indarrean da jada Hego Euskal Herrian animalien ongizatearen legea. Espainiar estatuko araudi berri hau dela eta atzoz geroztik txakurrak, katuak eta judoak ezingo dira denetan saldu. Erregistratutako azleek aldiz animalia mota hauen salmentak gauzatzen jarraitu ahalko dute. Igandean estatu mailan indarrean jarri den animalien ongizatearen legeak txakur, katu, zein udoen esposizio eta salerosketa debekatzen ditu. Hemendik aurrera, erregistratutako azleak izango dira eginkizun hau jorratu ahal izango duten bakarrak. Animalien ongizaterako legea estatuko aldeizkari ofizialean 2023ko martxoan argitaratu zen. Bertan, legea indarrean jarri ondoren, dendei 12 hilabeteko epea eskaintzen zitzaien animalia hauen salerosketa jarduerekin amaitzeko. Legea publikatu eta 6 hilabete izan ziren, hau indarrean jartzeko prozesuak iraun zuenak. Aurreko urteko irailak 29 alegia. Dendetan oraindik arrainak, untxiak eta dortokak izango dira eskuragarri, hauen esposizio zein salerosketa legalki mantenduz. Asko dira honen atzetik merkatu beltz bat sortuko dela salatzen duten dendariak. Animalian eskubideak eta ongizatea babesteko legearen zehapen handiena litzateke hau. Izan ere, animalia hauek denda batean saldu ezkero, isuna 200.000 euro artekoa izan daiteke. Ekonomia arlora goaz, Gasteizen, Eki Esport, udalak kiroldegietarako azpikontratatutako enpresako langileek elkarretaratzea egin dute. Ikasturte hasi berri dela aprobetxatuz, langileek azken garaietako kaleratzeak salatu dituzte. Astelenean ikasturte berriko kirol jarduerak hasi baino egun bat lehenago zehazki, Arabako Disport Eki udal azpikontratako enpresako langileek Gasteizko udaletxean elkartaratzea egin dute. Haien esanetan, irailean, askatasun sindikalaren aurka izandako azken erasoaren ondoren bizi duten egoera salatzeko. Enpresak gainera, joan zen ikasturteko ez ordaintzeen aurkako borrokan, aktiboen izan ziren hainbat langile zigortzea erabaki duela diote langileek. Horietako bat kaleratu eta beste hainbat abuztuko nomina irailaren 18 arte kobratu gabe utzi dutela salatuz. Disport kalera lelopean,
Kaleratutako langilearen zuzeneko berhartzea eta udaletxeari irtenbideak bilatzea eskatzen dizkiote. Haien esanetan, Ana Rosa López de Uralde, kiroleko zinegotziak, guztiz kontrakoa den errealitate baten promesa egin du eta hau bete ez duela salatzen dute. Joan den asteartean, kiroleko zinegotziak, Ana Rosa López de Uraldek azpimarratu zuen gatazkaren jarraipen hurbila egiten ari zela, eta konpromisua hartu zuen lan baldintzek eta zerbitzuak baldintza honenetan iraungo zutela ziurtatzeko. Baina ikastaro berria hasi baino ez da egin eta errealitatea guztiz kontrakoa da. Harritu egiten gaitu udalaren onargarritasunak. Izan ere, plantilla defendatu beharrean, milaka eurotan baloratutako lizitazioak mantentzen jarraitzen baitu. Hartzeko dunen aurrelehiaketan egon arren. Enpresak behin eta berriz langileen eskubideak urratu dituela adierazi dute langileek. Izan ere, enpresak 9 hilabete arteko ordainketa atzerapenak izan ditu langileen esanetan. Bestalde, enpresako arduradun gorenari mehatxoak egitea eta jokabide oldarkorra izatea leporatu diote. Duela 3 urte salatua izan zen arduraduna, labeko ordezkari bat bultzatu, iraindu eta mehatxatzeagatik alegia. Pentsiodunen gaurko mobilizazioa ez da astelehenerokoa izan. Adinekoen nazioarteko egunaren atarian, Iruñeko pentsiodunen mugimenduak manifestazioa egin du. Eguerdian abiatu dira udaletxe plazatik eta Nafarroko gobernuaren egoitzatik igaro ostean, parlamentuaren aurrean amaitu dute mobilizazioa. Astelehenero bezala, Euskal Herriko gainontzeko hiriburuetan eta hainbat herritan ere mobilizatu dira, gaurkoa berezia izan bada ere, biharkoa adinekoen eguna izanik. Hain zuzen ere, Iruñako pentsiodunen mugimenduak Nafarroako parlamentuaren atarian gobernuari berari zein talde parlamentario guztiei zuzendutako adierazpena irakurri dute. Egun berezia baliatu nahi izan dute haien aldarrikapenak indartzeko. Ez dugu onartzen inort gure... Bihartik aurrera oinarrezko hainbat elikagaien beza igo egingo da Hego Euskal Herrian. Azken hilabetetan erosleek ez dute bezik ordaindu oliba olioa, barazkiak edota lekaleak erostean, besteak beste Espainiako gobernuak inflazioari aurre egiteko zarritako neurriak zirela eta. Urriak batetik aurrera baina 2% aplikatuko zaie eta urte amaieran 2. igoera izango du jaki hauen bezak. Israelek Libano erasotzen jarraitu du pasaden asteburuan ere. Beirut erdialdea bombardatu ezezik, herrialde, ekialde eta hegoaldea ere erasotu ditu. Gainera, Hizbulako burua Hassan Nasrallah hil zuen Beiruten eta azken orduetan Hamasek Libanon duen burua ere erail dute bombardaketetan. Europan hauteskunde orokorrak ospatu zituzten atzo Austrian eta alderdi ultraeskuindarra izan zen garaie. Herbert
hautagaiaren taldeak bozken ehuneko 29 lortu ditu. Hala, eskuin faxistak lehenengo aldiz irabazi du halako bozketa bat Austrian, bigarren mundu gerraz geroztik. Hala ere, alderdi eskuindarrak zail izango du gobernatu ahal izatea eta baliteke alderdi kontserbadorea eta sozialdemokrata egoera hori ekiditeko akordioren batera iristea. Jose Manuel Álvarez Espainiako atzerri garaietako Europar Batasunerako eta Lankidetzarako ministroak iragarri du Venezuelako gobernuak jada baieztatu dituela espioitza leporatuta atxilotu zituzten 2 bilbotarren izenak eta egozten dizkien karguak. Espainiaren diplomazia buruak Katalunia Radion egindako elkarrizketa batean azaldu duenez, aurreko astearen amaieran izan zuen atxiloketaren eta leporatzen zaizkien karguen baieztapen ofiziala Iban Gil Venezuelako atzerri ministroari eskatu ostean. Hori horrela, Alvarezek iragarri du orain babes diplomatikoa emango dietela Jose Maria Basoa Baldovinosi eta Andres Martínez Adasmeri injustuki atxikita dauden 2 aberkideak dagokien lekura senideen aldamerera itzul daitezen. Kulturarlora salto pasaden larun batean esan zion agur Donostiak zinemaldiaren 72. edizioari. Aurtengoan glamurrak eta sariak ez ezik aldarrikapen eta elkartasun adierazpenak ere izan dira. Jaso dute alfombra gorria Donostian, bukatu da nazioarteko 72. zinemaldia Euskal Herria mundu zabalera zabaltzen duen zinemaldia hain zuzen ere. Urrezko maskorra Katalunia aldera joan da, Tardes de Soledad filmak eskuratu du, ez da polemikarik falta izan, zezenketak ardatz hartutako filmea delako, eta horrekin batera zer esan Euskal izena-bizenak ere bai Patricia López Arnaizek eskuratu duelako, Eider Rodríguezen liburuan oinarritutako Los Destellos filmean egindako lanagatik, izena-bizen gehiago ere bai Euskal zinemari lotuta, film onenaren saria eskuratu du, Chaplinen biografiak eta aipamen berezia erreplika filmeari. Tira, hauxe mandu, asteburu honek azken asteburu izan denak Donostiako zinemaldian. Hau, Zikuñagako ama Virginia da. Bukatu berri den Donostiako 72. zinemaldi honek ez du utzik egin Euskal Herria mundu zabalera, mundu zabala Euskal Herrira ekarri duelako beste behin ere, mundu mailako egoera nahasia, eskuinaren gorakada eta ekialde hurbileko gerra. Azken egunetan Libanon izandako sarraskiak edota aurretik Gazan gertatzen ari den guztiak izan du zeresana, Donostia sariek, Kate Blanchettek, Barden jaunak ere, baita Euskal zinemagintzako Edurne Azkaratek ere, elkartasun keinu adierazi dute, egoera benetan larria delako. Gabon, Donostia, here now in Basque Country. Lo que está sucediendo en Gaza es totalmente inadmisible, es terrible, es deshumanizante, que está cometiendo crímenes contra la humanidad. Bultzada saria, Edurne Azkarate. Eske lehen aztu zait.
Elkartasun keinuak aipatuta, alfombra gorria jasota, gogora ekarriko dizuegu dozein kasutan, Donostiako zinemaldiko antolatzaileak datorren urteko edizioa antolatzeko lanetan izango direla honez gero, baina ahantzi gabe aipatu Euskal Zinemagintzari dagokionean bereziki, zinemaldi honetan estreinatutako filmak datozen hilabeteotan eta 2025 urtean zehar pantailan ikusteko aukera izango duzuela, beraz, zoazte zinemara eta gozatu zinemaz, eta noski Euskal Zinemaz. Zetak musika taldeak kontzertu berezia eman zuen pasaden larunbatean unenun. Bai, herritarrek baita gerturatu ziren beste hainbat lagunek ere taldeak euren esker ona adierazteko eginiko emanaldiaz gozatzeko aukera izan zuten. Larunbat honetan Zetakek kontzertu berezia eskaini du unanun, hainbeste eman digun herri honi eskerrona adierazteko, bereziki Mamoxarroei, Peio Reparazek adierazi zuen bezala. Mito Aroa Peio Reparazen proiektuaren azken ikuskizuna Nafarroko inauterietatik dator, eta bereziki unanutik, haren Mamoxarroetatik, bere lanzuri, zapi eta katolekin, bere azken kontzertuetako estenografiara eta jantzietara eraman duen iruditeria sortu baitu. 10etan izan zen kontzertua 100 biztanle inguruko Ergoienako kontzeju horretako plazan. Horretarako egun osoko egitaraua antolatu zuten. Eguerdian herrikirolak, herri bazkaria eta trikitisak. Taberna eta 3 sarrera bikoitzen zozketa egin zuten Nafarroarenako kontzertuetarako ere. Zetaken kontzertuaren ondoren festa goizaldera arte luzatu zen DJekin. Hasiera batean kontzertu irekia izango bazen ere, segurtasun eta espazio arrazoiengatik 1000 lagunera mugatu zen, eta Zetakek sarrerak unanuko bizi lagunen eta zonaldearen esku utzi zituen. Mamoxarroak eta Nafarroako inauterietako beste pertsonaia batzuk Zetakek urtarrilaren 3 eta 4 Nafarroarenan eskainiko duen Mito Aroa birako 2 kontzertuetan izanen dira. Halaber, Lantzeko inauteriak, Ituren eta Zubietako joaldunak, Tuterako zipoteroak, Altxasuko momotxorroak eta Arbizuko txatarrak Euskal Herriko mitologia irudikatzeko, baita Erramun Martikorena kantaria ere, Peio Reparazek aurreratu zuenez. Kulturarloko proposamen bat dugu gaurkoan, adi. Mende Laurden ospatuko ditu aurten dantzaldia Bilboko nazioarteko dantza jaialdiak. Irailaren 24an hasi eta abenduaren 5 bitarte jai egitarau oparo antolatu dute. Dantzaldia hitz egiteko gurean dugu Marian Etxebarria, dantzaldeko kidea. Ongi etorri, Marian? Hola, kaixo. Kaixo zuri ere, esan bezala, 25 urte egingo ditu aurten dantzaldiak, edizio berrira begira gogotsu zaudete? Bueno, pues claro, hau urtero behin gertatzen da, azken 3 hilabetean, eta, bueno, beti urdiritasun hori eta gogoekin gaude, eta, bueno, aurten gainera berezia da, eta 5 pasata gero, bueno, ospatzeko apur bat da. Ospatzekoa bada Mende Laurdena, konta iguzu, nolako ibilbidea izan du jaialdi honek? Bueno, hori jaio zen orain dela 25 urte, la fundizion betidanik edo egin du dantza garaikidea programatu egin du, ezta? Baina bere aretoan, la fundizionen eta la fundizion aretoa da, hori areto txiki bat. Jende gutxirako eta, ere badauka, ez dakit, definizio bat, edo jendea ezagutzen du, hori, areto txiki bat moduan. Eta gertatu zen, orain dela 25 urte, dantza garaikide oso gutxitan zegoen beste aretoetan. Eta izan genuen suertea, hitz egin genuela instituzioekin, eta, martxan jarri genuela horrelako jaialdi bat. Eta izan zen kriston erronka, hori, ez dakit, ez zen oso ezaguna, ez arte hori, ez zegoen publikorik, ez zegoen mugimendurik. Baina, pentsatu genuen, posiblea zela, eta asmoa zen, beste aretoetara joan, bai tamaino aldetik,
bai zaugarra desberdinak dituztelako, osea, joaten bazara la fundizionera, pues ikusiko dituzu lan mota batzuk. Baina joaten bazara azkuna zentrora beste motakoak ikusiko dituzu, eta guen genera, pues, desberdina izango da. Orduan, bueno, pues, erronka hori planteatu genuen, eta naiz eta oso beldurtuta egon garai hartan, pues, gauza pues, pasatu inda, eta, bueno, bete egin ditugu eta 5 urte, eta egia esan, nik esango nuke, pues, esan dezakegula arrakastetxo izan dela proiektua. Arrakastatxua izan da proiektua, 5 urtez aurrera zoaztelako, ez da? Azken batean gainera, ez du zer ikusirik dantza garaikideak duela 25 urte zuen egoerak, orain duen egoerarekin. Gaur egun nahiko zabaldua den modalidadea dela esan genezake. Hombre, claro. Hasi da programatzen. A ber, lanako itzen gara, ez duzunen ezagutzen zerbait, pues agian ez da ere publiko moduan ez era usartzen joaten gauza horrelako bat joan ikustera. Eta, bueno, pues programatu ahala, jendea badoa ezagutzen, badoa usartzen probatzen, eta azkenean, pues bueno, oraindik gelditzen da publiko asko ez duela ezagutzen. Hori argita garbi dago. Ez da horrelako, ez dakit, arteera bat oso, famatuena, esango genuke. Baina nik esango nuke lortu dela ja publiko bat izatea, ja fideltasunarekin joaten dela, adibidez dantzalditara, badakizu ja elkartuko zarela, ez agian ez guztietan, ikuskizun guztietan, baina badakizu askotan elkartuko zara, pues jendea, denborarekin joan zarela ezagutzen jendearekin, ezta? Eta, bueno, alde horretatik publiko badago. Eta nik esango nuke ere aldatu dela, programatzen bada, ere badaude sortzaile gehiago sortzen dira. Osea, mugimendu gehiago sortzen da maila guztietan. Eta, bueno, hori da ona denontzat, ezta? Eta, bueno, handitzen du nola den komunidade hau, ezta? Nik esango nuke momentu honetan horrela gaude, komunidade handi batean. Komunidade handi batean, geroz eta zabalagoa eta handiagoa dena, beraz, esan genezake gainera, jaialdi honek oraindik modalidade hau ezagutzen ez duen herritar hori ere modalidade hau zabaltzeko aukera duela, ez? Hau da, jaialdi honen bitartez, dozein herritarrek ere ezagutu dezakela dantza garaikidea. Bai, nik esango nuke, niretzat dantzaldiak duen ezaugarri hoberena dela, ailegatzen dela areto desberdinetara. Areto horiek neurri batean edo badaukate publiko desberdin bat. Osea, jendea ez da hurbiltzen, mundu guztia ez da hurbiltzen la fundizionera, baina mundu guztia ez da hurbiltzen Guggenheimera, baina, bueno, jende desberdina hurbiltzen da leku bakoitzara, ez da? Neurri batea, claro. Eta orduan, bueno, pues, gauza desberdinak programatzen ditugunez, pues, hip-hop izan daitezke flamenko, izan daiteke dantza, pues, agian gairaikidea konbentzionalago edo konzeptualagoa. Orduan, era askotako ikuskizunak aurkezten direnez, pues, jendea desberdina aukeratu daiteke, osea, aukeratu dezake leku desberdinak, ikuskizuna desberdinak, eta, bueno, proba egin dezake. Eta nik esango nuke, pues, hori da dantzaldiaren gauza arrakastatsuena, ez da? Bai, ikuskizun ezberdinak dituela jaialdiak eta horrela herritarrek ere aukera dutela ezberdintasun hortan batera edo bestera joateko edo denak ikusteko edo, bueno, aukera badagoela azkenean. Bueno, eta edizio hontara begira ze helburu izango du 25. edizioak? Konta eguzu? Bueno, helburu, nik esango nuke helburu betidanik mantendu dela. Zentzu horretan nik esango nuke ez dugula aldatu. Gure asmoa da, aurkeztea edo izatea plataforma bat publikoa hurbiltzeko gauza berriak ikustera,
bai, gauza berriak ikustera etortzea, artistak izatea aukera ere lan desberdinak eta berriak ikusteko, dinot gero, ikuskizuna eta gero, badaukagu punto, topagune bat, ezta? Hor ere kontaktu hori egotea, eta azken finean, artistak harremanetan jartzen direnean, gero hortik ataratzen dira proiektu berriak. Eta guk esaten, pentsatzen dugu hori ere oso importantea dela. Eta, hori da basikoki gure helburua. Eta, ere, aurkeztea, momento bakoitzean, agian pilpilean dagoen ikuskizunak edo artistak importantenak, ezta? Adibidez, orain, atzo egin zen inaugurazioa, jaialdiaren inaugurazioa, eta Melania Olcina iaz izandako Premio Nacional de Danza, egon zen atzo dantzatzen Arte Derretako museoan, eta, hori da gure helburua. Hor, apur bat, egotea beti mantentzea hori bizitasun hori, dantzare garekidearen bizitasun hori. Eta, guk ulertzen dugu dantzaldia, jaialdia aukera ona dela horrelakorik egiteko. Hala da bai, esan bezala, gitarauan barneratu zara, Marian, atzo iraiako 24 egin zenuten jaialdiaren inaugurazioa Bilboko Arte Ederren Museoan, Espainia mailan dantza sari nazionala duen obra bat ikusteko aukera izan zenuten, esan berri guztun bezala, la declaración, deklamazion barkatu, muda, dantzalana, hau da, deklamazio mutua. Bai, oso lan polita, oso lan intimista, baina, klaro, esaten dizudana, dantza bakoitza badauka bere marko berezia, eta zentzu horretan, han Melania lan egiten zuela ere trombojotzaile batekin, eta lantzatu zuten Sergio Prietoren hori instalazio baten aurrean, eta orduan oso kombinazio edarra izan zen, eta nik esango nuke han egon ginen guztiak disfrutatu egin genuela. Eta, hori da, asmoa, ondo pasatzea, eta, ondo pasatzea, esango nuke nik. Eta ondo pasatzeko bidaia hontan, zer gehiago antolatu duzu, konta eguzu, nor izango da holtza gainean? Orain dinot, egitaroa oso desberdina da, eta, aipatzea, agian, izango dugu Rocío Molina, egingo duela estrenaldi bat, egingo duela Barakaldo Antxokian, eta, beste lanak, begiratu, nik esango nuke jakiteko oso ondo zer ikustiko den, agian beren nadala web horria etara joan, han dagoelako informazioa, zehaztuta dagoen informazioa, ezta? Eta zentzu horretan nik ez du kontatu nahi gauzan dirik, klaro, guztoz desberdinak ditugu. Baina bai aipatu nahi dudana dela, aurten beste kolaborazio berri bat topatu dugula, eta lan egingo dugula Instituto Italianorekin batera, eta horren bidez etorriko direla 3 talde italiarra. Beraiek talde horiek ez direla egon estatuan, osoan, orduan, izango dela berri handia Euskadien ikusiko dena. Urtero, esan bezala, elkarlanak egiten dituzue, beste hainbat artistekin, eta oraingoan nazioarteko artistak ere izango dituzue, esan bezala, Institutu Italiarreko artistak. Horiek dira esaterako edizio hontan nabarmenduko zenituzten ikuskizunetako batzuk. Zuzeneko dantza saioez gain, film dokumental bat eta tailerra ere antolatu duzue oraingoan, ezta? Konta eguzu? Bai, ikuskizunako aparte, jaialdiak beti baditu bertsioi batzuk edo ekintza batzuk. Eta kasu honetan, kontatu dudan aialen, edo aipatu dudan aialen, artistekin edo elkarrizketak egongo direla ikuskizunak ikusita gero. Baina ere, antolatzen dugu eta aurtengo aurkeztuko dena izango da dokumental bat,
zinema da, eta zuzendu izan zuen Paloma Zapatak, eta dokumental honetan kontatzen diguna da La Singla bailaoraren historia. La Singla da bailaora gorra bat, eta imaginazazu zelako lan gogorrei bete beri izan zuen, izateko bailaora ezagun bat, ezta? Eta nik esango nuke gainera filma bera oso interesgarria dela, oso ondo eginda. Orduan, ni gomendatzen dut, jendea hurbiltzea ere La Fundizionera, han ikusteko dokumental hau, gainera sarrera doainik dela, eta nik esango nuke, sorpresa hartuko dutela, nik esango nuke oso historia interesgarria dela. Eta beste alde batetik, Jose Maldonado adibidez flamenko egiten duena, eta kasu honetan egiten duela lan bat, bera oso lehengo gunean Daniel Abrek kontatu zuen, Jose Maldonado egiten duela oso dantza fina, oso lan elegante, esan zuen berak. Eta berak nazten du dantza flamenkoa eta margoketaren nazketa egiten du. Bueno, ezin du kontatu gehiago, guen genera hurbildu bere izango zarete ikusteko. Baina Jose Maldonado bere hurbilduko da, bai profesionalak, bai, zeo zer, flamenkori buruz dakiten zerbait, eta emango du masterclass bat, hurrengo egunean, bere ikuskizuna ikusita gero, masterclass bat emango du. Eta beste ekintza bat egingo dena da, izango da, jaialdi amaitzeko, abenduaren bai 3, 4 eta 5, Eneko Lorente, EUPV-ko irakasle izandakoa, berak lan egiten jarraitzen du ikerketarekin, eta bereri gustatzen zaiona da mundu urbano eta dantza. Orduan, nazketa horretan, kontaktatzen du Sharon Freeman koreografoarekin, eta egiten dute, ez dakin zelan aipatu, egia kostatzen zait azaltzea, edo topatzea hitz konkretua, baina da lan inklusio bat neurri batean. Hau da, hitz egiten ari dira ikuskizun faltaren ez daki zelan bizitzen den, zelan bizi daiteken, eta zelan begiratu edo ikustitzako egunak, zelan ikusten dugun mundua, edo zelan ikus dezakegu edo interpretatu mundua begiratu edo ikusi gabe. Bueno, esango nuke oso tailer interesgarria izango dela, zabalik dago mundu guztia edo nahi duena apuntatu alizateko, eta, hori da, borobiltzeko dantzaldiak egin nahi duen lana. Bai, Maria, zure gomendioak kontuan hartuko ditugu, azkenik zer esango zenioke herritarrei? Nik esango nuke oso jaialdi interesgarria dela, badituela gauza asko erakusteko, eta nahi izango duena, mesedez sartzeko gure web horrian, dantzaldia.org, eta han izango duela informazio guztia zabalik, eta hori, bai, detaile guztiarekin, eta, sarrerak topatzeko edo moduan, kasu batzutan ordaintzekoak dira eta beste batzutan doainik dira, baina hori izango dutela informazio guztia hurbildu ahal izateko. Webunean duzu gitara guztia, bada dantzaldiaren 25. edizioaren nondik norakoa jasota, agurtuko gara, mila esker Maian Etxebarria. Dale, mila esker zuei, bai, ondo izan. Gure aldetik besterik ez behar izango gara bueltan albiste gehiagorekin. Bestalde badakizu informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak ongizo. Zatoz, nire abion
aurrez zatoz, nire barrenera, nire uantzera, iluna barra heldu arte, gaur zurekin gelditu nahi nuke. Buruan dauka zure lurrin usane, jakin ez zaitu naraztu baina. Buruan dauka zure lurrin usane, jakin ez zaitu naraztu baina. Atxa eskua herriarekin pasau bidez, atxa eskua reiz, atxa eskua luz, atxa eskua zurekin zerrura berez, atxa eskua reiz, atxa eskua zatoz, zauriek istera, mine sendatzera, bakardaderik ez da hemen zatoz, lurkantuen usa, etxeko bihotza, deserri hontan irekin zaude, gaur zurekin esnatu nahi nuke. Buruan dauka zure lurrin usane, jakin ez zaitu naraztu baina. Buruan dauka zure lurrin usane, jakin ez zaitu naraztu baina. Hey, eskoleria dantza, dantza, eskiak airean. Hey.